Haueko 11:41 Zabalak eta Martijak pronostikoak hautsiz 22 eta 21 irabazi diete Larrazabal eta Mari Ezkurrenari Irungo Urantzu pilotalekuan. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 12. jardunaldiko lehen norgehiagoka izan da gaurkoa eta Naiarako aurrelariarentzat eta Etxeberriko atzelariarentzat izan da garaipena aipatu moduan. Gogora ezagun aurreko jardunaldian Zabalak eta Martijak irabazi egin zietela Getarian Jaka eta Iztuetari, irabazi egin zieten baita ere Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekuan Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak, Peio Etxeberria eta Rezustari bibikoteak beraz dinamika honean iritsi dira gaurko partida honetara eta benetan goitik beherako norgehiagoka izan da ez behar bada jokoz, baina bai emozioari dagokionez. Hasieran Jon Mari Ezkurrena epelak ematen ikusi dugu, egia esan bazirudien normalean txapelketa osoan zehar kostazaie partidetan sartzea eta partidetan batez ere asentatzea Larrazabali eta Mari Ezkurrenari, gaurkoan aldiz bazirudien hasieratik Jon Mari Ezkurrena epelak eta bi ematen hasita nabarmen nagusituko zela, baina 7 eta 2 aurreratu dira Zabala eta Martija, hor Jonek sufritu du, atzean pilota dezente galdu ditu eta aldiz beste behin ere txapelketa bikaina egiten ari da oro harreta gaurkoan ere alaxe aritu da, Julen Martijak partida bikaina egin du, atzetik eutsi behar zuenean eutsi, alik eta gehien kendu eta aurretik eman behar zionean eman egiten dio Julenek, ez dauka behar bada esate baterako Jon Mari Ezkurrenaren ahala kolpeari dagokionez, baina pilotari freskoa da, freskotasun handia du, oso ongi joaten da pilotaren bila, arrotu eta horrek pilotan asko balio du eta atzelari batentzat zer esanik ez. 7 eta 2 aurreratu dira, baina berehala erreakzionatu dute. Esan dugu, hasieran kosta egiten zaiela Larrazabali eta Mari Ezkurrenari partidetan sartu eta asentatzea, gaurkoan ere alaxe izan da, baina gerora Iker Larrazabal izan da babak heltzetik atera dituena, sakearekin asmatu du, eta batez ere aipagarria da, txapelketa hasi zenetik onarte, Amurrioko aurrelariak zenolako goraka da egin duen, hasieran behar bada konfiantza gutxiagorekin edo ikusten genuen, Mari Ezkurrenari pilota gehiago utziz eta berak eskatzen zitzaion, bikoteak zentzua edukitzeko eskatzen zitzaion protagonismo hori edo behar bada ez zuen hainbesterainokoa edo, baina orain bai, orain beste Iker Larrazabal bat ikusten ari gara, askoz ere ausartagoa, bizitasuna beti eduki du, freskotasuna ere, baina orain ausartago ikusten ari gara eta horrekin batera zenolako pilotaria den ere ikusten ari gara. Eta horregatik, 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldira, egia esatea nahi bada, ez genuen espero, inondik inora ere, batez ere Mari Ezkurrenak hasiera horretan lehen dabiziko pilotakada kongi arrotu eta atzeratu baditu ere, gero 3. tantotik aurrera oso galtzaile eta konfiantza gabe aritu da, Zabala ongi aurrean bizi mugituz, baina Jon Mari Ezkurrena izan da horren errudun nagusietako bat, gero Larrazabalek asmatu du, ezker gantxoarekin, boleaz, batez ere boleaz nabarmentzen da Larrazabal, sartzen denean, 2. kuadrotik sartzen denean Larrazabal boleaz, ritmoa aldatzeko sekulako gaitasuna dauka. Gatz handia ematen dio, ezker horman sartzen du gainera askotan eta horrek noski aurrelari aurkariari gauzak zaildu egiten dizkio. Aipatu moduan 12 eta 9, baina bigarren zatian berriro ere erreakzionatu dute eta bi aurrelariek hor Zabalak ere izan du, une bat oso galtzaile aritu dena, egia esan, batez ere eskuinarekin, pilota garbi batzu galdu ditu, eta pentsa genezakeen ez, behar bada eskuin hori santu ere ez zegoela, baina 12 eta 9 horretatik aurrera bultzatzen jarraitu dute, ez dute amore eman, eta hor bai Larrazabalek eta bai Zabalak zenbaitune erabakigarritan pilota batzuk galdu dituzte, garbi xamarrak, eta hori da behar bada bi aurrelari hauei oraindik ere goi mailako pilotariak dira, horretan ez daukagu zalantzarik, baina behar bada txapelen borroka horretan edo partida erabakigarrietan
konfiantza gehiago izateko behar bada horixe falta zaiez, pilota gutxiago galdu, pilota gehiago aprobetxatu, opari gutxi egin, horixe falta zaie eta gaurkoan biek ala biek egin dituzte. Jonek ere eta Martija izan da, esango nuke, berme handiena erakutsi duena beste behin ere. Bigarren etenaldira 18 eta 17 Larrazabal eta Mari Ezkurrena iritsi dira aurretik, baina gero berriro ere 20 eta 18, egia esan Zabalak azken zatian egin duen esfortzua eta erakustaldia ipagarria izan dira, ez da erraza eskuinarekin zalantzak eduki, zenbait pilota galdu eta hala ere partida amaieran horrela aritzea, Martijak ere asko lagundu dio noski partida guztietan bezala, eta azkenerako pilotaka da bizi batzuk jota, 20 bana ere jartzea lortu dute, naiz eta 21 bat eta 20 aurretik joan diren Larrazabal eta Mari Ezkurrena, eta hortikan, gero txokoan utzi du 20 bateko tanto horretan ikusi dugu, telebistako irudietan Javi Zabalaren aita nola kantxako lehen lerro horretan ospatzeko jaiki den gogotik ospatu du nolako zalantzari gabe tantoa, eta alaxe egitekoa zen. Sufritzen bai dute guraso guztiek, familiako eta pilotarien hurbileko guztiek sufritu egiten dute, aur Zabalaren aita hortxe ikusi dugu, eta 22 ere egin dute hor txokoan, Larrazabalek ez zuen espero nik uste, eta ikusi dugu nola segundu bat beranduago txokoratu den, eta ondorioz iritsi bada ere ez du txapa gainean jartzerik izan, eta azkenerako norgehiagoka zoro hau Zabalak eta Martijak eraman dute, eta honen bestez 7. puntua eskuratu dute Naiarako aurrelariak eta Etxeberriko atzelariak, oso puntu garrantzitsua, oraindik ere finalerdietara zuzenean sailkatzeko lehia horretan sartuko lituzkeena, baina oinak noski lurrean eduki beharko dituzte. Eta partida amaierako irudia ere hortxe ikusi dugu, Zabalaren ama eta arreba, logikoa den moduan, gogotik ospatzen garaipena, eta bai, Zabalak eta Martijak ere biek ala biek alaxe ospatu dute, eta funtsezko puntua. Gogoratu beraz, Larrazabal eta Mari Ezkurrena 6rekin geratuko dira, hauek ere playoffak oso aurreratua dituzte lanak, baina oraindik ere lanak biribiltzea falta zaie azken 2 jardunaldi hauetan, ea zer gertatzen den. Gogoratu beraz, Zabalak eta Mari Ezkurrenak 22, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 21 Irunen.